En nuestra comarca, a pesar de que la relación de fuerzas es muy favorable al PNV y al PSE, nos han situado ante una situación alarmante, nunca vista. No han sido capaces de presentar los presupuestos de 2025 en ninguno de los municipios. Además, conviene recordar que ambos partidos gobiernan con mayoría absoluta en 3 de los pueblos, en coalición en Baracaldo y en Sestao, y con mayoría absoluta el Partido Socialista en Portugalete. En Santurtzi, el PNV gobierna en minoría. Esta situación incomprensible y sin precedentes no hace más que confirmar lo que desde EH Bildu venimos afirmando últimamente. El PNV y el PSE han renunciado a gobernar. No tienen un proyecto compartido para Baracaldo, Sestao, Portugalete y Santurtzi. Y lo que es aún más preocupante, han dejado de lado la mejora de la vida de las vecinas y vecinos y la profundización en la transformación de nuestros pueblos. 4 pueblos, 3 mayorías absolutas y 0 presupuestos en 2025 en Ezkerraldea. Un resumen perfecto de la crisis de gestión del PNV y del PSE en la comarca. Beste instituzioetan gutxiengoan dagoen gobernu batek ez daukanean gaitasuna aurrekontuak adosteko gobernu horren bideragarritasunare auzian jartzen da. Zer esan behar dugu ba, gehiengo osoa izan da aurrekontuak aurrera ateratzeko gaitasuna ez daukaten gobernuen aurrean. Azken hamarkadatan EAJ eta PSE eta EAJ ezkerraldeko udalerri guztietan gobernatu dute. Eta historikoki leporatu diegu anbizio falta, gaitasun falta, ikusmen estrategiko falta, ezkerraldeak pairatu duen gainberari buelta emoteko. Baina orain, egoera honen aurrean esan behar dugu ez zaiela soilik falta irismen estrategiko hori beraien proposamenetan, baizik eta egunerokotasunean kudeatzeko gaitasun eza erakusten dutela ere. Egoera honen aurrean ondorengo hausnarketa egin behar dugu. Ezkerraldean bultzada berri bat behar dugu eta bultzada hori beste proiektu politiko baten eskutik etorri behar du. Ezkerraldean epe hartainean alternatiba politikoa behar da eta Euskal Herria Bildu prest dago proiektu komunitario bat lideratzeko eskualde honetan. Hala eta guztiz ere, epe laburran ere konponbideak behar ditugu. Aurrekonturik gabe ezin dugu jarraitu. Horregatik Euskal Herria Bildu aurrekontuen inguruan eta baita ere beste gaien inguruan elkarrizketarako eta akordiotarako euren predisposizioa adierazi nahi du. Hori bai, beti mahai gainean ausardia eta kontenidoak egon behar dira.